bizati ditut. Eta batek esango dut da zergaitik gan, lehenengo zatia alderdi barrura, begira, osnarketa batzuk, ez? Da alderdi barrura egin behar bat imatzeatik komunikabideen aurren. Bueno, esan beharrekoa, nik uste ulertzeko modukoa dela, eta gutako bakoitzak badaukagula, halako momentu, bueno, zain bat pasatzen nahi geranen sentsazioa. Ez gaude eroso. Galdetzen diogu geure buruari ze gertatzen ari da, ze gertatzen ari zaigu. Eta ez gaude, herri babesai dagokionez, aurreko garai batzuetan bezain indartsu. Ez? Komunikatatu da. Oinabardura badaude, excepzioak ere bai. Baina, erabaki estrategikoan asmatzen duen alderdi politiko batek, arazoei aurre egiteko gaitasuna duen alderdi politiko batek, gaitasun hori eduki dugu eta zergaitikan atzeraka da hau, elektoralki. Egia da, gizartea aldakorra dela, baita ere baloreak aldatzen doazela, nik uste pandemiaren ondorioak ere nola baite danak sufritzen ari gara ba, eta niretzako hor nabarmen gertatzen ari den gauza bat da, balore komunitarioek ez daudela apreziatuta. Balore komunitarioak atzera egin dute, eta abertzaletasunaren balore komunitarioa ardatza da, eta geroz da egoistago gara, gutako bakoitza. Bana, eta abertzaletasunak bere proiektua aurreratan nahi baldin badu, balore komunitarioa zaindu behar ditu. Eta hor ez gabitz oso ondo. Arazoak pilatu egin dira. Eta populismoari ateak zabal-zabalek jarri dizkiogu. Da hemen, populistak ez daude munduan zehar bakarrik. Herriko populistak ere badauzkagu. Da ez diegu aurre egin behar bezala. Batipat, alderdian kargu dugunak. Alderdikideak, bakoitza bere lanean dagoen alderdikide horrek, bere tokian nahiko lan badu, eta bere egitziak ere azalduko ditu. Baina alderdiaren egitura osatzen dugunok, berdin da, Jaurlaritzan, Diputazioan, Parlamentuan, Batzar Nagusietan, udalkide alkate izan. Ez diogu behar bezala populismo hori aurre egin, eta nik uste halako konfiantza batetan utzi ditugu arazoak gaiztotzen. Da arazoak gaiztotzen dinean usteldu egiten dira. Eta sensazio bat transmititu nahi izan dute populistak, eta lortu dute. Eta garbi eduki behar dugu, histori guztienetan, herritarrak ez dutela kulparik, ardura gurea da. Ez diegu arazoei aurre egin behar bezala. Hori gestiogintzari dagokionez, bakoitza bere herrian, bere tokian, bere arloan jakingo du nola eta begiratu. Beraz, zer gertatzen da, zer gertatzen zaigu horrekin, badirudi gure sinesgarritasuna edo gugan zegoen eta dagoen fidagarritasuna ikituta geritu dela. Eta hala da, ez dezagun lukatu, hala da. Baina errua herritarrena ez den bezala askotan, batuko zeate, aipatzen nuela, datu dala, mitinetan, euki genezaken gaitzik larriena, gu bezalako alderdi baten zat, hauteskundeek irabazten dituen alderdi baten zat, gaitzik larriena zela komodismoa. Da komodismoa da komodidadea eta egoismoa. Eta nik ez dut ezago kutsatuta gaudenik. Baina komodidade batean bizitzen ohitu gara. Pentsatuz, agintzen gaude, gestionatzen gaude, gauzak ondo doaz, da herriak, ez dauka beste remedioek bozkatzea baino. Ez da horrela. Da herritarren zati batek bintzat esan du, hori ez da horrela. Eta lehen aipatu ditut, balore komunitarioak,
edo individualismoa, askotan esan dugu, geroz da nabarmenago gelditzen ari da, importantzi gehiegi, o gehiago daukala, personarentzat ni eta nirea, gu, gurea eta guztiona baino. Eta alderdi politiko batek, alderdi abertzale batek, balore komunitarioak zaindu behar ditu. Gu, guztion eta guztiona. Hori izan behar du klabea, edo zein politika aurrera ateatzeko. Eta erantzun kidetasunez, instituzioen arten, erakunde ezin dute lan egin elkarri bizkarre manda. Aurrera begiratzeko eta arazoa konpontzeko elkarlanean aritu behar da. Eta Eusko Alderdi Jeltzalea bokazio horrekin egon da. Nire nahi zuen bestek zardura dituzten esaten hasiko. Baina garbi dagoena da, herri honetan etxekaltearen politika egiten duen indar nagusi bat dagoela. Eta ez zegoela eta ez daudela etorkizunari begira arazo guzti horiei erantzukidetasunaren eskutik irtera bat emateko. Eta kontutan eduki, gizarte ereduei dagokionez, nolako baloreak, halako gizarte eredua, eta halako nazioa, eta gu abertzalea gara. Abertzale izateak zesan nahi duen badakigu. Beraz, panorama hau, zakit autokritikak egin egin, horreikoa da. Batzuk esango dute, ez dela ezer esan. Zuen lasaitasuneko, honek konponbidea dauka. Konponbidea dauka. Nundik hasita, arazo eta desafio estrategikoei lidergo garbi batetikan, abiatuta, herri erabakiak zainduz, bilatuz eta aplikatuz. Herri erabakiak, Eusko Alderdi Jeltzaleak hartze ez bali maitu, gidatze ez bali maitu, herri erabaki horiek inor ez ditulako hartuko. Beraz, konponbidearen lehenengo urratsa hortik dator. Eusko Alderdi Jeltzalearen lidergotikan herriari egia esan da. Egia esan behar zaio herriari. Nun dauden, ze arazo ditugun. Arazo honek ze atzerapen suposa dezaken. Ez daukagu ez tali beharrik. Egia esan behar zaio. Badakigu ze baliabide ekonomiko eta giza baliabidea ditugun. Herriari egia esan. Lehenengo urratsa lideratzeko egia esatea herriari. Eta erakundeen gestiogintzan eraginkortasuna. Ez utzi udaletxe batea, edo berdintzait ze erakundeta iristen den arazo bati, konponbidea baldin badauka, konponbidei eman gabe. Konponketa aurkitu behar zaio. Ez du balio esatea, ez, etor zaite, ikusiko dugu, ez, honik ez daude irtenak. Herritarrei, taldeei, gizarte zibilari, arazoak dauden neurriak, erantzuna eta konponbidea eskaini behar zaie. Elkar lanean erakundeak eta erakundeak ez lehian, da are gutxiago bizkarreman da. Da hori inor egiteko aukera baldin badauka, da Eusko Alderdi Jeltzalea. Proiektu politikoa, gure proiektu politikoa, lau urtean behin, asamblea baten eskutik onartzen duguna, hor ez dago aldaketa hundirik. Abertzaletasunaren defentsan bakarrik editu geha. Ezker abertzaleak ez dauka bere lehentasunetan abertzale den proiektu bat aurrera ateatzea. Zenek idatu behar du proiektu hori? Gu ez bali magara. Edo ezker abertzaleak pausorik eman nahi ez duelako gu lokartutak editu behar dugu. 77-tikan, edo aurreagotik, baina 77-tikan onuntza lidergo instituzional politiko hori Eusko Alderdi Jeltzalearena izan da. Eta proiektu politiko horri, dedikatu izkio urte asko. Guain ze dagokigu. Proiektu politiko hori sendotzea, zabaltzea, aberastea. Eta horretarako herri ekarpenak behar-beharrezkoa dira. Erabakiak hartu. Politikan ez dago bizitzek erabaki hartu gabe. Inor pentsatzen bali badu.
Oker dabil. Horrek erabate zaitu paralisira. Erabakiak hartu behar dira. Eta herriak izan hemendikoaz. Eta oker egite baldin badu, aitortu herriari. Zer egin dugun oker. Eta nola zuzendu nahi dugun. Txarra kendu eta ona zaindu. Txarra kendu eta ona zaindu. Da abertzaletasuna indartu. Hori da irtenbideetako bat. Zergaitikan, proiektu abertzaleak garelako. Da abertzalea izatea, esan nahi du, aberria bere osotasunean aitortzeaz gain da defenditzeaz gain, herritar guztiei bermatu behar dizkiogula gutxienekoak. Eta bere eskubideak, da inor ezin degula baztertuta utzi. Da horrek ematen dio Euskal Alderdi Jeltzalearen proiektuari benetako izaera politikoa eta soziala hori gara gu, abertzaleak eta kito.